bizitzaren kalitatea betu behar da, eta denon erantzunkizuna da. Azken urteetan, kriston aldea nabaritu dugulako gure lanpostuen lankargan, eta burokraziaz beteta gaudelako, eta hasta el moño gaudelako. No solamente por nuestros derechos como trabajadores, sino también por la educación de nuestros hijos. Amatxo bezala, irakasle bezala, lan balditzako betzeko, ratioa jisteko eta eskuntzako kalitatea hobetzeko. Bueno, para reivindicar como amatxo, pues por la calidad de la educación pública para mis hijos y hijas. Ba, aldarrikatzen dut, ba, gure eskolak zaintzea, azkenean irakasleak zaintzean ere ustez baita da gure etorkizuna zaintzea, eta oso garrantzitsua dela uste dut. Aur gehiegi dire ikastetxeetan geletan eta oso diru gutxi erabiltzen dute, bai irakasle, behar diren irakasleak kontratatzeko, bai materialerako, bai eraikinak behar den bezala mantentzeko. Ba, utzezala tontonkeriak egiteari eta behingoz inbertitzea hezkuntzan, ez dezala gurekin jolastu, familiekin, hezkuntza komunitatearekin ez dezala jolastu, eta behingoz negoziaketa, benetazko negoziaketetan sartzea, eta inbertitzea hezkuntzan. Nazkatua gaudela, eta daramagula horrela ja urteak, osea ni irakaslea naiz, eta ama naiz, eta urteak daramatzagula horrela, eta ezin digutela gehiago. Osea, gezurtzen eta bueno, horrekin gurekin jolasten jarraitu, osea, besterik gabe. Ja baduela ordua. Aurrekontuak orain onartzen dira, aber zer egiten duten eta bueno, pues horrek asko esango du. Ez daude ordurik, ikasle gehiegi dauzkagu klase bakoitzean, gutxienez bigarren hezkuntzan nik dakidana. Eta hori beste zerbait aldatu behar da, osea, diru gehiago jarri behar da hezkuntzan, horrela ezin da jarraitu. Ba, gu familia gara, baina horrek ere garrantzia du, baina da ezinbestekoa. Azken finean, ba gara hemengo biztanleak eta hezkuntza guztion kontua da, ez da soilik txikiak ditugun kontua. Eta txikia ditugunez, ba bai, ba nahi dugu gure txikiak alik eta hobekien egotea. Kaixo. Eta bai. Eta horretarako, ba baldintza honak ezinbestekoa dira. Justorain ari ginen komentatzen 0-3 kasuan adibidez, oso plaza gutxi dagoela, are gutxiago euskaraz. Eta ba, jarretu behar dugula borrokan, hori hobetzeko. Cada vez menos apoyos, menos ayuda para el aula y no puede ser, ya vale, hasta aquí. Eta zure seme honi hori, zer da torkio hezkuntzan sartzen? Bueno, espero dugu protesta hauei esker, ba pixkat hobetzea gure egoera eta hori da lortu nahi duguna, horregatik gaude hemen. Ez bagenu sinistuko, ez ginen hemen egongo, ez? Jarraitu behar dugula, pues bueno, antolatzen eta bestela aurrera pausoak ez direnak atzera pausoak izango direlako. Datorki ona ikusita eta gaur egungo egoera txarra ikusita, ba borrokatu behar dugu. Yo viene con la manifestación de mi hija, ella quieren venir y yo también. ¿Zuek zenbat zaret? 25. 25, ba hori da topea. Bai. Eta bueno, uste dut klase batean garela 26 dola. Eta ondo sentitzen zarete 25ekin gelan? Bueno, pizkata agobiatuta. Bai, pizkata agobiatuta. Irakasleak egiten dizue kaso? Bueno, bai, daude, ze daude pertsona batzuk pues behar dutela laguntza eta orduan batzuetan. Bai, batzuetan. Gutxiagongo ezin dira egon denekin. Orduan bueno, pues moldatzen gara. Moldatzen zarete, baina gutxiagokin agian hobeto egongo zinateke. Bai, hobeto, asko hobeto. Ratioak bera.